Orain honetan, kanpoko talde bat ekarri dugu, Sugar Ensemblea, gurekin, musikari batzuk gurekin jo izan dute, eta batek gurekin joko du larun batean, flautak. Eta, bueno, Sugar Ensembleak boskote bada, haize urrezko boskote bat, narratzaile bat badu, eta Prokofieven Peio eta Otsoa ekarriko digute, euskeraz. 4 eta 10 urte bitarteko, hemen jarrita kasua dagoena, 4-10 urte bitarteko umeentzat, ez da aurra bakarrik utziko ditugu sartzen, akompainanteri gabe, azkenean lekua txikia da, senpelaretxeak ez dakit, egun gonbidapen edo zapatuko ditugu, zaintzaileak eta horri izango gara ere, zorik ez zidateko, baina, guraso eta guraso entzat hautzaindegi zerbitzua gurasoan eta begitu ditezela. Bai, hau, abenduaren 29 izango da, osteguna, goizeko 11:30, senpelaretxean. Eta galderarik ez hori dago. Bai, sarrerak jarriko ditugu, doakoak dira, gonbidapenak 26-tik 28-ra. 28-ra jartzen du, baina 28-ra izango ditugu bertan. Bai, nik uste abortuko direla, ez dira asko eta...